Zuzenian, hemen txe? Vale. Bueno, basiko gara txangurrogaz. Zeingo dugu ravioli frigidu batzuk. Bai, etxoin bizkatu zagaiak izango ditu lehen da bizi. Bai. Martorria, porrua, tipulatxa, gurina, erremolatxa, zigala izatzak, txangurrua, manbituta, ogi birrindua, tomate saltza, koñaka, txinatar pasta, jerez ospina, oliba olioa, eta listo. Bale, basiko gara txangurra prestatzen. Bai, Horretako miniko dugu apuruet tipulatxa tipulatxa eta porrue. eta porruan, Bai, larki, porrue mantekietan itxe. hori da. Manbituta dakazoia txangurrua, ezta? Bai. Hori Ja, goxatu egin berri hola izaten saltzen da, dabe. hola saltzen dabe, bai. Eta bueno, aukeran geho goxatu egin berda. Bai, Bai, Buelta tipulatxa, bat eman, porruakin, bai. hori da, gurin pixkat, ezta? bai, txangurra Tomate tanta preparatu bat. dute, edo... Bai, desmigatuta hori da, lan hori kentzeko aukera ere, gaur egun bada hau, ezta? Bai. Eta bestela izango litzake, txangurru egozi, atera, eta pazientzi guztiekin mamitu. Da, Hori da, platu oso garaztile. oso garaztia. Bai. Hori bierra dana inez, gero orduetan kontet, pile bat urten dago, bai, bueno. Hori da. Ja oso ez, ja usarrek zuintxutu, eta ondo. Platera hau da, Zallobarrin dagona, ez da? Bai, Gernika bai, bertan. Hori da. Ba, gaudiz, azte guztitzen, beste, Batetik beste, bai, hori da. Eta azkenin, Bai. Baina, bueno, bi aukera ematen ari geha, Bai. nahi izan ezkeo Gernikan bertan dakazue jatetxia, Zallobarri, jatetxia, eta Ba, justu aurrian dakazue, kafeteri bat. Eukelago terrazaga. Terraza galantakin, hori da. Bai. Argazkiak bertan. Bai. Mantekia probatako te kazuela aspire. Hori da. Ondo. Han badezute zean, Zallobarriko jatetxian, zelaian, bat, palmera bat, ezta? Bai, oso etxekua... Bai, deko honbez uste. Bandike, a ber, kafeteriz da larrogeta marrekoa, mila beratzen da larrogeta marrekoa, da handik urte pare batera ipintzan landatu landarie. zan, bai, eta guan azten. Bai. Bai, eta gehien bat, etxeko simbolo bezala argazkiak ateatzeko aukera. Igual, gente zure jatetxin ra, bueno, da, nondi zatoze, bermiotik, bueno, zuke grur japaseu, edo guruz gorria paseu, da horrela da, bertan eskuen, Bai. jatetxi eta eurrien dau kafeteri bet palmera batean, justo horren eurrien. Da, referentzi moduan. Bilatzeko referentzi moduan, ondo. Aia botiko dugu. Zubota, bai. Hori da. Ondo, gauza egon detortzen ja referentzi bezala. Bai, potxatzen jun. Bai, zulanian dago kontu kontari. Bai. Bale, ba. Bai. Hartuko guzonek erremolatxa, Bai, hori da. da mulsinio bat ingo dugu. No? Orduan Guztiak o bertan, hiru batekin nola nahiko? Bi bat edo. Pare batekin nola? Bai. Hori da, bale. Zuzenian honea, ezta? Bai. Turmisor gabe entzuteta. Bai. Ni bitxungot. Zuk begitu eta bitartean eman bezu etxuko jatetxeko kontuak, o zerbait historia, o kontatu nahi izan ezkeo. Bueno. Hori da. Ikusten dut gaur hemen... Tien ziera, beste kontatu. Hainbeste kontatu dugu, baina bueno, errepaso txiki bat, gaur azkenengo eguna denez, errepaso txiki bat, ez? Ikusten dut hemen ekarri dituzula babarrunak ale txikiak, badakit bertan etxian, izeko lurdezek egindako baratza dala, bueno, berak zaitzen duen baratza dala, ezta? Berak izegok eta osabiek eta... Danak antxen... Gero beste osaba batzuk eta laguntzen zie, baina... Gero... Sasoi edanien, piperrak kordatuten, da... Lan asko. Bai. Eta hemen babarrunak aletuta baita ere. Bai. Además, oso produktu oso onadeko. Oso ona, bai. Ale txikila da, baina benetan... Bai piperra, bai piperzoizue, produktudeko primerakoa. Primerakoa. Da... Eki esan da, nintzeko suberte bata, Suerte bada, ezta? Horrek produktu eskontetien, suberte bada. Bai. Hemen emulsio egiteko, jerezko pixka bat, bota gezuzu, zunezun kantidadia, eta oliba olioare bai, ezta? Bai. Gatzare pitin bat. Bai. Besteko gatza berak, edo normalin ukitzen dugu. Apurbetuko dugu, bai. Pixkat eta gero... Eta gero hori da. Bale, emulsionatu aurrena txikitu, eta gero pixkanaka ni lagunduko olioa. Bai. Da, bertora ia txangurra botakot. Hori da, bai. Bale, erdi potxeta badauen. Bai. Zuk denozu? Zuk ez da, nik ingen da, hori da.
Bai, bitxartien, Martorria. bai, martorria piketan joango gara. Ondoikoa. Bai. Okay. Bizka gero. Martorria. Hori ondoa. Bai, Bai. gaunera plan bi egu, Bai, garrestatu, Oh, garrestatu, koina, garrestatu. barkatu. Ja, nire du honea nikoa dela, Vale. Bai. Hori nio, Indu pixka tindu, Bai? Bai. Bai, dut zen. Bai, Bai, hartu. ya está. Vale, ba... Gatzien ondo dau. Pero horri tomati botako txago apurtxu, Gatzien ondo dugu. Zidanien. Gatza? Gatzien ondo dugu. Bai, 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 bai. Vale. Bueno, arki. Bai. Bale, niri hogi berrindu aprube. Eta ia inge dago. Bida horrek gorpuz pixkat emateko, ez da? Bai. Gero, karo, gero ravioli frigido edalez. Bai, Bertan masa pixkat... barruen aguante hori bideu. Hori da, Apurtu horregatik barik. hor pixkat gogortzen duzu, gorpuz Bai. ematen duzu, hogi berrinduarekin, ez da? Bai. Vale, ba, martorria Martorria, gaztamaitxuko hori dugu. da. Bai, kasu honetan martorria, bestela, ba, perexila, Bai, horixe. perexile. Hori da, bai. Eta, Eta piper beltza. bai. Ya está. Txapur bet. Ezapur bat. Finito. Jarri. Vale, da oingo dugune da, otxitxuten itxi. Zerri? Otxitxuten itxiko Ah, dugu, osten duzu. eurek betetako. Bai, bai, bai. Osake platertxu batera. Bai. Honea zabal-zabalea bota eta eskerra Bai. goztuko da. Vale. Hori da. Hau, ya está. Pixka, guretzeko laina, Ze kolore bisila duen, Bai. remolatxak. Bai. Ez da erabiltzen jaldetxitan remolatxa lo errei. Ez da, ohitura gutxi dago, Hemen no itxura itxi dago jatik. Gutxi, bai. Remolatxa jateko. Hori da, bai. Artikulexen. Azte guzti honetan, azte buruan, aztien zer aukera badao, udaberrian, udaran giro honak azitzen dianean, badakizue busturia, hortxen, Urdei bai. Urdaibai ingurura urratu ezkeo, bertan aukera bat Gernikan nahi baren baduzue bertatik berta, eta bestela Dorretxea, Madariaga Madariaga Dorretxea, Dorretxea. hori da. Da gero urdei bai guztia, Guztia hori da. Urdei bai dauzun beste... Baina interesantia, Dorretxea, Madariaga bisitatuaz, bai, da... dituen bistak, Eskursinio bat, oinez, handik ingurutik, alda joan berberaino, gero etorri... hori da. Osa, gero asko dago Oantxen, ondartzak hasiko dira Da gero beste aldeko ondartzen dire oso berezik. Bai, laida Gero bai, ja. errekan eskerraldean. Bai, Baina gero eskumaldea be, oso berezik dira, laida, laga, antzora sordanak. bai. Da gero gastronomia aldean... Euskal Herriko txokoik politenetakoa. Gastronomia aldean be, dauz, hiru lau leku edo bost, oza, ondo jaten dena, eta Bai, oso ondo. oso ondo. Bale, Vale, jarraitu baitxo, nengo gu, otxitxutia da, gero eure ravioli betetako. Hori ba, entzun zue, agustu zaion gobea pixketean, da listo. Agustuko zan, Bai, hori ja hotxo hongo da, orduen ni ravioli montetan joango naz. hori da. Da zue bizen bitxartien joan, Billo, bai, kolaka billo zure bitartean, duzue. hori da, olio pixkatekin, Bai, hori, hau markatu ez da? Bai. Gazpiti man zu horla esen, zin maz. etxati, Kaso apurtu, bai. Bai, ganen, Solomon ganen. Pixkat, hori da. Gaine, bai, hori da. Bi alderditatikan, Gainetik bakarrik. gainetik bakarrik. Bale, ba, listo, gainetik bali bada, listo. Vale. Eta beru da honean, tak, Bai. ez? Eta nik arketun gotena da, pasta txina Bai, eta imingo txat txangurra apur bet. bai, neko beru esan paela eta. Hori
hori da. Purbet gizau. Eta jakin dut platerra hau dala zuen etxian, eta estrella. Bai, asko urtetan da. Aldrebez. Lehenko lagu. Ai, ama, aldrebez. Zain Hola. batena Ze da. presenteko gu. Bai, hori esan ziazun. Osea, lehen da biziko egunean gainetik. Bai. Itxaskabra inun egunean. Beti bota berdala, lehen da biziko kapa, erakutsitzen den kapa. Hori da. Hori da. Nik bitxartien, rabiolisek zarratuko dutez. Bai. Bongo honetan ravioli dotoriak, txanguruekin beteta. Bai. Eta luxuzko ravioliak. Kolorea, Kolorea, Koloria baita usaila ere bai, Trokitzen, zigala, gauza harra da zigala, Bai. Da hola janda. Bakanda, zurituta eta ostoikantzak. Ez buru eta hankak eta da. Bai, hankak eta gorputzanean batekin igual nahiko. Bai. Eta hola dianean derri hor bio hiru janin berre, Bai. Bai, bat gutxitxo. Zuze, listo? Ni bai, ni Bi ja bakarrikan? preskibiteko prest. Bi bakarrik berdituzu? Zenbat, bai, Beste bai, pare bai. bati. Beste bi? Karo, Hala ba. hiru launen artean, ez da? Bi bakarrikan gutxitxo. Vale, vale. Vale, ya de Kolorea ya he llegado. Barrutik, igual ez da hongo kultuken lleva ya. Bai, baina horrela zen ondo. Niko. Bila uste guamo. Zarki nigo, ondo. Badeko me dauke de platera ez da? Bai, hemen aurkeztu behar dago, hori da. Vale. Eta hau olioa, ze pixkat fuerte jarriko dut, Bai. arki. A tope, oza, a tope, bai, ja, Yo ez tengo da? igual compra dengo. Pixka gehiago eman diot, Pixka baju zion, Berua da, bai. Ni pedo niko da bra. Nahiko, Bai. Vale. Minen goz. hori da. Hemen dago espatula ¿Ves? hori Ya ateratzeko. ikonde gorantza. Hemen, Pintzak eta nabar mazu espatulakin. Zuen izun bezala. Bai. Pizza igual. Pixka totze egi, ez? Ez, ondo dago, Ondo? ondo dago. Ondo, Bai. orduan. Además, Hil aldituzu beste bizuk. Bai. Arki, beste azkarrazko. Orduan plato estrella, eta zer da mazki urte asko zuen itxin egiten dela ravioliak? ez, bai, plato estrella da kolak. Kolak, Ah, ezberdin, vale. gorrazinoa. Era batea o bestea, baina beti. beti... Osea, zigala izatzak emordue kartan. Bai. Bai. Hori da. Aldatzen dana da, hori, guarnizino. Hori, Bai, azken finean jatetxe bateko la espezializazioa teukitzi egia esan da, ondo etortzen da, ez? Erakarkatzeko, Bai. zera, bezerua. Bai. Hori da. Beste bilekin guz. Bai. Beste bilekein, hori da. Pollo son nahiko, además. Bai. Zera, pasta, txinatar pasta hauek ematen du jokua, Bai. Gaine etortzen dira pila bat, Bai. aukera, da, bai. Egosteko bai. Baita ere. Bai, gero ongoak edo zer egin Edo zer egin egiteko, manejatzeko orduan oso ondo. Bai. Erki bai. Da ja edonun ortopeleiz. Bai, gaur egun bai, gaur egun horrela da. Ortopeti. Bai, jazta. Bai, ez da batea, ba. Kontuz. Kontuz, solioekin gabiltzata. Ba. Bale, zutatik anatea, Bai. hori da. Eta ja, Honei platera minutu bat datzeko. eman, hemen emazu Bai. bedua dakau, baina bueno, minutu bat emango dio. Bai. Hori da, pele-pela jartzeko, eta nahi zuenean, prest. Montetan, Hemen. ez? Bai, zeu montatuko duzu, ezta? Vale. Neko? Bale, ba. Agarren moderno platera, Zer eskola... emingo guz, laurek emingo guz? Zu nahi zuen bezala. Hala, Nik ba. rebiles bingonek ez da... Bai. Da zigara Eta laurek. bizigala, alaurak. Ah, bueno, Laurak, vale. zigara Ondo, laurek. Ja kenji dauzen. Hori da, Hala ba. ondo. Ba. Peldu asko hau. Karton. Raviolia, hortzen. Bai. Zen potolua. Eta. Horantxe. Tore. Germinau batzuk, Germinatuak. alfalfa. Al papa. Hori da, alpapa. Euskeraz.
Eta hori zapurtxu. Hori da. Ba. Itxura honeko platera, Hemen ikusten duzue, gaurko lehendabiziko platera. Gozoa jateko. Zigala izatzak, ravioli txangurruz beteak, ezta? Bai. Berala gatoz. Gure xefaren azken ukitua, tipulatxa eta porrua txikitu eta oliotan zueztitu. Txangurrua gehitu, koinakarekin garrestatu, tomate saltza, ogi birindua eta martorria gehitu, guztia bat egin eta osten utzi. Erremolatxa, jerez ospina eta oliba olioarekin emulsioa egin, iragazi eta berotu. Zigala izatzak zartagian gorritu. Txinatar pasta, txangurroaz bete, itxi eta oliotan frijitu. Osagai guztiak bat egin eta alpapa germinatuekin aurkeztu.